Lehen argazki kamera digitalak 1985ean azaldu ziren egundoko publizitate kanpainak bultzatuta. Tresna berri haien emaitzak nahikoa eskasak izan ziren, egia esan behar baldin bada. Baina ikerketa lanak martxan jarriak ziren jada eta 5 urteren buruan mundu digitalak aurrerapen itzelak ezagutu zituen. Horren ondorioz, argazki kamera digitalen kalitatea eta betiko kamerena parekatu egin ziren. Modu berean, gaurko inprimagailuek lortzen dituzten bikoizketak kalitate handikoak dira, argazkilaritzan erabili izan diren sistemek eskaintzen dutenaren parekoa. Bestalde, argazkiak lantzeko programei esker, argazki digitalak aukera berriak eskaintzen ditu egindako argazkiak gure gustura eraldatzeko. Bai kuadroaren tamaina aldatzeko, bai gogoko ez ditugun ñabardurak ezabatzeko, bai argazkia gain jarriz gure muntaiak egiteko. Argazkien bikoizketa mordoa denbora laburrean lortzea ez da batere zaila inprimagailu berriekin. Gainera, interneti esker, argazkiak munduko edozein tokitara bidal daitezke minutu gutxi batzuren buruan. Teknologiaren aurrerapen guztien gainetik, argazkilaritza mintzaira unibertsala da gaur egun ere, bai gertakarien gaineko albisteak osatzeko, bai sentimenduak edo emozioak transmititzeko. Ikus dezagun zertan den hainbeste aukera eskaintzen dituen mundu berri hau. Aurki ditzagun bere ezaugarriak.